Mikel Maiztegi naiz, Ulma eraikuntzan diten nator, Oñatikik. Nere Itzoruna naz eta Fagor elektronikatik nator. Soy Isabel González, soy socia de Fagor Automation. Borja Garitan handianaz, Fagor Ederlanetik nator. Ikuspegi orokor bat eukitea kooperatibigintzan historian inguruan, eta apur bate hola puntu edo atal nagusi mogan hartuko neke apur bate eraldaketa soziala aspektu hori. Apur bate horren inguruan egin du proiektua. Bi gauza esango nagoen apurtxo bat, historia, kooperatibaren historia ezagutza osoa jakitia, eta bigarrena bai eraldaketa sozialak izan dauen garrantzia urte guzti hauetan, ez? Lehendik ez nagoen pentseta, baina kurtsuan eta gero oso kontziente izan horrena. Es una experiencia de transformación personal primero y de cambio de la percepción de la experiencia cooperativista, y creo que también aporta mucho a las cooperativas, de tener perfiles pues como el que tengo yo ahora y que más gente se sume en las cooperativas a este tipo de perfil. Bizitako esperientzianetako aberasgarriena izan da beste kooperatiba batzutako ikustia bai beraiek ze kezka daukien da ze entornotan dauzen. Eraldaketa soziala da gauza bat interesantia pentsatzen txatena eta lan asko dauen egiteko horretik. Cooperativismo visto como experiencia es más enriquecedor, es algo que tiene que evolucionar, que no es estático, que tiene que adaptarse, tener ese objetivo en la cabeza creo que es importante. Geroa bermatu behar dugula, horrekin gelditzen az. Oin arte lan asko egin da aurretik eta ondion asko gelditzen daiteko.